Utxun, Iruñan sortu zen 2011 urtean. Eta 3 txalapartari esperientzia dunen arteko elkargunea izan da. Gaur egun, Anai Gambra, Uriz eta Mikel Urrutia dire proiektu honen arima. Eta beren musikarekin txalapartaren esentzia zabaltzen dute. Haien txalaparta hutsa ikuskizuna soinu bidaia paregabea da. Non txalaparta, bakarrik, agertokian dagoen tresna den. 200 emanaldi baino gehiagoren esperientziak eta jaso dituzten kritikek argi uzten dute. Utxun ez da soileki musika, baita ikaskuntza, esperimentazioa eta tradizioaren transmisioa ere. Baina Utxun ez da mugatzen ohiko bideetara. Zirkoa, jasa, hip-hopa eta kantua bezalako generoetan kolaborazioak egin dituzte, txalapartaren mugak zabaltzeko helburuarekin. Horrez gain, txalapartaren zaindari gisa, tresna honen divulgazioa eta irakaskuntza sustatzen dute. Eta 2013an txalapartaren lehen mundu kongresua antolatu zuten. Tradizioa eta berrikuntza eskutik hartuta, Utxun, txalapartaren oihartzuna mundura eramaten ari da. Hamalau urte daramatzazue talde bezala ikuskizun desberdinetan jotzen, baina ezagutzen ez zaituztenentzat, Utxun taldea noiz sortu zen eta ze helbururekin? Taldea 2011an sortu genuen, eta helburua desberdina egin dituen, baina lehenengo helburua bazen gehiago sakondu txalapartan. Zeren, 2011 arte bakoitzak izan ditugu bikote ezberdinak edo talde ezberdinak, baina ez genuen aukera izan gehiago sakontzeko, eta nolabait txalapartari ematea behar duen tokia, nolabait oholtzan eta kalean. Txalapartaran duzu, ze ikusi zenuten txalapartan, ez? Igual akaso ez da horren ezaguna den perkusio soinu bat, edo igual akaso honitzetan arraroa, edo ikusten dugun zerbait da, igual orkesta batean, edo banda batean, igual ikusten ez dena, ez? Ez dakit ze ikusi? Nik edo pasako? Nahi duenak. Pasakin dugu. Bagia zen da zugo goratzen oso zer ikusi nion nik musika tresnari. Gogoratzen dut taldekide batek, dantza talde baten egiten nuen nik dantza, eta dantza taldekide batek gonbidatu zidan ikastaro batetan parte hartzen, eta hortik aurrera maitemindu nintzen, txalaparta oso batez ere jostailu divertigarria iruditu zitzaidan, eta orduztik ibili naiz eta ibili gara txalaparta jotzen. Zer ikusi nion? Ez dakit. Nik uste dut alde garrantzitsua zela beti lagunekin ibiltzen nintzela edo ibiltzen ginela. Eta horrek pila lagundu ninduen ni txalaparta maitatzen. Beti
ezakit inguru akademiko batetik kanpo ikustea ibai ertzean edo plazan edo niretzat hori oparitxo bat izan zen. Zukaran duzu bezala igual ez, akademiko horretatik kanpo igual libertade gehiago eskaintzen duen musika tresna bat dela errango zenukete? Bueno, azkenean ezakit libertade edo askatasun hori ezakit bai ematen dizkizu inguru akademiko batetik kanpo ematen dizkizu beste aukera batzuk. Batzutan zailagoak, beste batzutan errazagoak, segun eta ze adinarekin eta ze helburukin hasi, igual aproposagoa modu batean edo bestean. Askeagoa, askeagoa eta batzutan ere gogorragoa. Orduan, ezakit, hor baditut nik nire kontraesanak. Hasieran errandut 14 urte daramatzazuela musika sortzen eta musika egiten, baina nola baloratzen duzu taldea hasi zenetik gaur egun arte egintako ibilbidea? Ez dakit, bidean ere gauzan aldatu dira, mino ez dakit, oraintxe bertan balorazio bat eskatu ezkero, ze balorazio egingo zenuten? Bueno, pues hitz gutxitan balorazio oso ona. Kritikoa naiz ere bai, egin ditugun gauzekin edo egin ez ditugu gauzekin, baina balorazio oso ona, zeren asko ikasi dugu hori hasteko. Gauza asko eta ikuskizun asko sortu ditugu, asko ez, lau edo bost sortu ditugu, eta sortzeko prozesu horretan asko ikasi dugu. Musikari pila bat ezagutu ditugu, jende asko ezagutu dugu, eta oso konten, azkenean bihurtu dugu bere garaian gure hobia zena bihurtu dugu, bilatekatu dugu gure bizitza edo gure ogibidea, eta ez da bat erreza, musika munduan ez da bat erreza musikari izatea eta honetaz bizitzea, eta azkeneko urtetan lortu dugu, gure izerdia kostatzen zaigu, baina lortu dugu beraz balorazio oso ona. Akaso honitzek nahi izan dutena ez, urte honitzetan honetaz bizitzea? Zaila da. Akaso? Zaila dela ez, azkenean honetaz bizitzea zukaran duzu lortu duzuela. Ez? Ezakit hori den azkenean talde gehienek bilatzen duten ibilbidea edo bukaera hori ez? Ez dakit talde gehienek bilatzen duten, guk sortu genuen taldea ez genuen hori bilatzen. Baina behatzen genuen txalaparta musika tresnari ematea behar zuena, hori hasteko. Gero bidean topatu ditugu hainbat bide desberdin, eta bat izan da, nolabait gure fakturak ordaindu ahal izatea txalapartari esker eta txalapartarekin. Noski txalapartari eman diogu asko, hasteko ordu asko, eta gero gure ikuspuntua eman diogu musika tresna honi. Eta uste dut, orokorrean, gizarteak edo Euskal Herriak eskertzen duela. Emozio bat errateko eskatzen badizuet ibilbide oneri buruz? Akaso galdera... Emozio bakarra ez. Era emozio mordo baten Macedonia edo Menestra. Poza askotan, baina ez dakit urduritasuna, tensioa, kontzertu horretik, lasaitasuna, kontzertu eta gero, ez dakit. Azkenean 14 urte daramatzagu bueltaka musika tresnaren inguruan, eta emozio bakarra izendatu beharko banu, emozioa izango zen txalaparta. Toma, ja. Ez dakit, emozio mordo bat dira. Ze filosofiakin hartu duzue taldea edo ze filosofia duzue une honetan talde bezala taldea antzinera jarraitzeko eta nola hartzen duzue taldea? Hemen txalapartaren kontua beti bi pertsonen arteko harremana da, eta orduan batzutan igual nire filosofia ez da Mikelena edo Mikelena ez da nirea, saiatzen gara territorio komun bat bilatzen, eta hori bilakatzen gure filosofia talde edo bikote filosofian. Zein da, nik uste dut hasierakoa,
txalaparta jotzea, zaintzea, zabaltzea, ikertzea, jostailua garatzea eta plazaz plaza mugitzea musika tresna honekin. Garrantzia du Nafarra kulturak zuen taldean? Errango zenukete baduela garrantzirik Nafar kulturak badekite galdera irekia dela eta horrela, baina ez dakit errango zenukete, Nafar kulturak, euskal kulturak garrantzi berezirik edo importantea duela zuek sortutako musikan? Uste dut dudarik gabe, baietz, ezaki zen horritan, ezaki ze kontutan, baina Nafar kumeak gara eta hemen hazi izan gara, eta orduan uste dut bizi izan dugun guzti horrek bilakatu gaituela gaur egun garen pertsona eta musikari horietan. Orduan esango nuke dudarik gabe euskal kulturak baldintzatu gaituela. Bai, lehen esan dudan bezala nahi dantza talde baten bitarte saiatu iritsi nintzen txalaparta jotzera eta hori ja lehen pauso hori bazen euskal dantzetan murgildutan enbielako, orduan dudarik gabe bai. Bai, ni ustez ere bai, horren proba da, kontzertu asko eman ditugula Euskal Herriko hainbat herrietan, herri askotan, bai gure lehenengo kontzertu ikuskizun horrekin, baina beste batzuekin, orduan horrek adierazten du interesa duela txalapartarengan eta gure taldean. Orduan, horrela izan ez balitz, igual ez genituzke horren beste kontzertu egingo, baina uste dut hori badela adibide potente bat. Ezagutzen ez duenarentzat, txalaparta soinua edo nondik dator? Ze kulturatatik edo, igual honitzek uste dute, ez dakit, nik ere ez dakit dalakoz, euskal kulturatik haunitzetan lotzen dugu, ez? Baina nondik dator txalaparta egiteko edo sortzeko, ez? Azkenean haunitzek ikusten dute egur batzuk edo leku batean jarrita kabaiete batzuen gainean eta jendea hortik soinu ateratzen, ez? Baina nondik dator edo? Mozambik herrian, 60. hamarkadan joan zen ikertzaile bat, ez txantxa da. Askotan galdetzen digute, badakit zergatik, askotan galdetzen dute txalapartaren historiari buruzko galderak edo interesak, nahiko ez ezaguna delako. Baina, txalapartan hondik datorren oso gutxi dakigu, zehazmeak nondik datorren, baina ikertu dutenek esaten dute sagardogintzaren prozesuan jotzen zela txalaparta eta berez hortik. Badire beste teoria batzuk, lotzen dutena baituzte beste ikuspuntu ezberdinak, baina nolabait bai Goikotxea eta Zuaznabarra nahiek kontatu zigutena bere garaian, 60. hamarkadan, bazen haiek jotzen zutela txalaparta, nolabait jaialdi bat jotzeko. Gaur zutagar ikustereketan garen bezala, bere garaian nahiak adiatzen zuten txalaparta baserrian, sagardoa dastatzeko presegonean eta hor jotzen zuten. Baina uste dut bagarrela musikariak, historiagileak baino gehiago eta orduan txalaparta nondik datorren, nahiz eta jakin, arreta gehiago jartzen dugu gaur egunean, ze beti badirudi txalapartaren gauza garrantzitsuena izan zela duela 60, 80, 100, 2000 urte gertatzen zena, eta horri inongo garrantzirik kendu gabe, nik behintzat ikusten dut txalaparta badela musika tresna bat, ohitura bat, jolas bat, bizirik dagoen jolas bat, eta niretzat garrantzitsuagoa da gaur egun, niri galdetuta, ikustea txalapartaren musika tresna horren garapena. Nola Zuaznabar eta Goikotxea horiek erakutsi ziguten jolas hori nola zabaldu den eta nola bilakatu den bai materialetan, bai erritmo ezberdinetan, bai musikarien perfil horiek ezberdin duz. Nola joan diren, estiloak sortuz, hori da niretzat pozgarria. Errepikatzen dut inongo
garrantzirik kendu gabe historiari. Kontua da nola ni ez naizen historiagilea, nahiago ezagutzen dudanaz erantzun, eta ez historia kontutaz, ze ez naiz oso trebea. Dena den horretarako Juan Mari Beltran, Argibele Uba, haiek egin dituzte kriston ikerketa lanak, eta interesa baduzu zuek ikertzeko, segi Iturrietara, Argibele Uba, Juan Mari Beltran. Horiek dira historiagile eta musikari finak. Musikariak, eta finak edo ez dakit. Hortik atera da sagardoa egitearena, eta baina ez dakituzuek ere bizi izan duzuen, txalapartan ere aldaketa bat egon da urte hauetan, ez? Ez dakit, ikusten dugu hor zuen aurrean egurra ez dagola, eta haunitzek ere akaso igual egurrarekin lotuko dutela txalaparta. Ez dakizuek ere aldaketa hori nolabait edo ere zuen azaletan nabaritu duzuen? Bai, bueno, nik bai, ni hasi nintzenean jotzen, hiruzpalagolen gainean hasi ginen jotzen, eta orduztik etengabe nire nahia izan da, jolasa zabaldu, eta aspertzen nintzenean pixka bat, beti material edo erronka berriak bilatzen nituen, eta horrela topatu izan ditugu material ezberdinak, egurra, plastikoa, harriak edo beste batzuk, igual bidean gelditu direnak. Bai, uste gauza bera, esan behar duela, baina ni hasi nintzenean, hasi ginen 4 egurrekin, edo 2 egurrekin, hori berez ja oso divertigarria da, eta oso polita entzuteko, baina hori prozesu natural batean, gero beste material desberdinarekin hasi ginen hasten, gero txalaparta afinatuarekin, orduan ja jotzeko modua mantentzen zen, baina apur bat aldatzen zen ere bai, gero harriak eta, baina esango nuke neko prozesu normal batean. Zer da normal niretzako, hastea bat, 2, 3 edo 4 egurrekin, afinatuak ez direnak, eta barneratu txalapartaren jokua, edo jolasa, edo jotzeko modua, musika hori sortzeko modua, eta gero joan gehitzen material desberdinak, txalaparta afinatua, edo harriak, edo nahi duzuna, baina niretzako hori iruditzen zait prozesu normala. Taldean pixko bat gehiago sakonduz, nork erabakitzen duz zer taldean? Anairen eskerreko aldeak eta Mikelen eskuineko aldeak. Lehen Anaik izan duen bezala beti bilera batetik pasa behar da. Erabaki guztiak eta guztiak ez badira, guztiak ez direnak normalean oso txikia dira. Baietz edo zetz esatea proiektu bati edo kontzertu bati edo aurrekontu bati, hori beti amankomunea jartzen dugu. Zeren bi gara eta biak berdin lan egiten dugu, Anait askoz trebeagoa da kartela diseinatzen edo PDF-ak sortzen edo dosierrak egokitzen, eta nire igual trebeagoa naiz kontuak eramaten, eta nolabait, dena bion artean. Urte hauetan zuen musika soinua aldaketarik nabaritu duzue? Hasi zineten horietatik, gaur arte, zuen soinuan zuek ere nabaritu duzue aldaketa, ez bakarrik akaso trebeagoak zaretelako edo, baina ez dakit zuek ere nabaritzen duzuen aldaketa bat zuen soinuan hasiera horietatik gaur egun arte. Barrutik esatea, igual pixka zaila egiten zait, esango nuke baiet, zerbait aldatu dela. Ez dakit oso ongi zertan, eta gure soinua ez badagu behintzat, bai ez jarrela berdinak, esan bezala, kasi 15 urte daramatzagu egurrak eta harriak astintzen, eta haiek aldatu ez badira, aldatu gara seguro. Hori bai, geroz eta urte gehiago, geroz eta bizipen gehiago beste musikari eta artista batzuekin, bai, uste dut moldatu dutela gure jotzeko era, gure ezagutza musikalak zabaldu dira, eta nik uste dut bai, nolabait zerbait aldatu dugula, baina ez dakit oso ongi zer. Ni sakondu beharko banu musikan, argi dut, txalapartarekin hasi nintzenean,
ni notak ez nituen buruan, eta ja urte batzu darmatzagu noteekin lantzen, eta horretan bai. Baina arlo filosofikoan ez dakit zer esan. Errepertorio finkorik baduzue? Errango zenukete, baduzue errepertorio finko bat, kontzertu baterako, nola aukeratzen dituzue kantak? Baitugu ikuskizun desberdinak, baitugu bi ikuskizun gu bakarri gaudenak, txalaparta hutsa deitzen dena, nolabait didaktikoa da, kontatzen dugulako txalapartaren historia, azalpenak eta joaldien bitartez, eta gero baratzean deitzen dena, duela urte batzuk disko bat kaleratu genuelako, eta horren omenez kontzertua. Eta baino badugu repertorio, baino ez da erabat finko, batzutan aldatzen dugu. Sartzen ditugu kanta batzuk edo ateratzen ditugu kanta batzuk. Eta gero beste ikuskizun ezberdina ditugu, eta orduan nolabait ikuskizun bakoitza badu bere repertorio. Baina bere repertorio hori ez dago erabat itxita. 180 bai, baino 100 ez. Zuen kasuan bertze taldeekin elkarlanetan ibiltzea beharrezkoa ikusten duzue taldeak aurrera jarraitzeko? Badekit Miolotxin taldearekin elkarlan bat duzuela, eta bertze talde batzuekin seguro, baina justo hori ezagutzen du, beraiekin ere ebile naizelakoz. Beharrezkoa da zuentzako elkarlan hori? Beharrezkoa, hitza handia da, baina beharrezkoa esango nuke ezetz. Berez, gu gara hutsun, gu txalaparta jotzen dugu, eta musika tresna honek badu oendikan kristoni bibedea aurrera begira. Beharrezkoa ez, baino bai oso aberasgarria beste musikariekin harremanetan egotea eta jotzea eta holtza konpartitzea. Nolabait aberazten duelako gure nortasuna eta taldeko nortasuna ere aberazten du. Bai, ados nago Mikelekin, beharrezkoa, ikuste dut aberazten duela gure ibilbidea, eta betidanik izan dugu kolaborazioetan ikasteko modu bat, disiplina eta teknika berriak ezagutzeko modu bat, eta hori da niretzat, igual kolaborazioen gauzarik interesgarriena. Igual bidaiatzea bezala ez dela derrigorrezkoa, baina beti bidaiatzen duzunean ezagutzen dituzu gauzak egiteko beste moduak, eta nik uste dut horrek, musikari edo pertsona malguago batetan bilakatzen zaitu. Zuen entsaio lekuan gaude. Konstanteak zarete dela errango zenukete entsaioetan, eta nola antolatzen zarete entsaioak egiterako orduan? Konstanteak, bai, izan ditugu konstantziaren barruan bolada batzuk konstanteak eta ikaragarri langileak ginena, eta gero beste momentu batzuetan konstanteak eta igual esan langileak, baina boladaka, baina nik uste dut ensaioen garrantzea, oso garrantzitsua direla ensaioak, eta nik uste dut mantentzen dugula beti nolabaiteko konstantzia hori, bai. Azken finean 15 urtetan ez da 3 hilabete baino gehiago jo gabe ez gara inoiz egon. Eta hori, justu dakigun bezala, noiz gertatu zen, 2020an. Orduan, horrek adierazten du ze konpromisoa dugun taldearekin eta txalapartarekin. Azken finean, ensaiatu behar da, eta nola bi pertsonen arteko musika tresna, nola bai kondenatua gaude ensaiatzeko, elkarrekin.
imaginatzen dut ere, txalaparta partitura bat egon interneten ere ez dakit egonen den. Zuek zerbait berria jo nahi baldin baduzue, zuek ateratzen dituzue zuen partiturak, nonbaitera jotzen duzue, nola da txalaparta baten partitura? Vale. Interneten, imaginatzen dut baten bat egongo dela. Egia esan orain buruan ez dut, baina imaginatzen dut txalapartaren partituraren bat egongo dela. Guk nola sortzen dugu, badugu modu desberdinak. Adibidez, bat izan daiteke, hasten gara jotzen, ratu bat, eta gustatzen zaizkigun gauzak apuntatu, paper batean, eta horiekin zagondu. Beste modu bat izan daiteke, erabili izan duguna, bada improvisazio bat, ratu bat, luze, dena grabatu, eta gero etxean, nolabait filtro bat egin, eta gehien erakartzen gaituzten gauzak, horietan sakondu. Beste bat izan daiteke, anai bakarrik bere etxean, edo ni bakarrik nire etxean, gauzak apuntatu, burura etortzen zaizkigun gauzak, eta gero ensaioan aurrera eraman. Apuntatzeko moduan izan daiteke modu normal batean, eta apuntatzen dut paper batean, hemen oso azkar jotzen badugu eta batean mosten badugu txun batekin eta azten bagara suabe, hori izan daiteke apuntatzeko modu bat, eta gero badire txalaparta partiturak, gero eratxuko dizugu bat, nahi baduzu, eta partitura horietan ere apuntatzen dugu. Baina partitura normal batean guztiok ezagutzen dugun pentagrama horretan ere apuntatzen dugu beti ere baldin baditu notak. Edo erabiltzen dugulako programa bat ez du txalaparta idazteko aukerarik ematen ez duena. Orduan bakarrik ematen du aukera txalaparta partitura normal bat. Orduan partitura normal horretan idazten dugu eta orduan guk gure partiturara ematen dugu. Hori, Mikelek esan duena, 1000 forma bat ditugu kanta bat sortzeko. Guztionen barne ere improvisazioak badu garrantzia handia, ze txalaparta improvisazio inguru batean jaio zen, eta horretan, beti askotan mantentzen dugu. Baina, Mikelek esan duen moduan, batzutan bakarka batek idazten du bere etxean, eta proposatzen du beste batzutan jolasean eta lokalean. Eta beste batzutan, Primavera de Vivaldi partitura interneten bilatu eta hori txalapartariok erabiltzen dugun partitura modelora pasa eta hori jotzen dugu. Horrek ere azkenean lan gehiago eskintzen duen instrumentu bat dela errango zenukete? Partitura estandarra zoragarria da, mundu osoak ulertzen du, mundu osoan ulertzen da, baina txalapartariok baditugu zenbait zailtasun partitura horiek erabiltzeko, eta gaur egun, behintzat Mikel eta biok erabiltzen ditugun partitura badera txalapartarion partiturak azaltzen dutela ze golpe den noretzat, eta hori, nahiz eta beste partiturekin modu gurutzatu batean lortu ahal izan, ez da inarria. Eta horregatik erabiltzen dugu txalapartarion partiturak. Hasieran errantzen bezala, urteak daramatzazue musika panoraman, eta ez dakit egon den momentu bat, oztoporen bat, inflexio puntu bat erranduzuela, onaino. Akaso askotan, ez minio bat errantzen dutela, hau izan zen, oztopo bat gainditu zenutena, baina errantzen dutela, Alde batetik, nik esaten dut, hemen ogibide honetan egoten garen egun bakoitza badela garaipen bat, eta ospatu behar dugun garaipen bat, ze benetan zaila da. Eta erola puntu kritiko, bintzat beldurgarriena nik uste dut izan zela 2008ko izurritaren kontura eman genituen hilabete horiek, erabateko ez jakintasunean. Ez genekien hortik aterata zer gertatu behar zen, kontzertuak izango ziren, edo ziren izango, asko iraunduko zuen. Eta agian orain atzera begira hori izan zen punturik, zaiena.
Gogoratzen dion ni Mikel izaten niola, Mikel hartu arroz zaku bat, hamaka, eta egon lasai eta gutxi gastatu ze hau luzerako doa. Gero zorionez, kalera ateratzen hasi ginenean, kontzertu nahiko atera zitzaizkigun eta nolabait buelta emateko aukera izan genuen. Baina, bueno, hau bada nola esan, la cuerda floja edo eta horretan dantzan gabiltzea egun ez egun. Bai, Simonek utzi zuenean taldea, Simon bazen utxunen 3. hanka, 2015an. Bai, igual sentitu genuen zerbait gerta zitekela, baina izan genuen suertea, nolabait sorte ona, zeren hartu gintuzten ikuskizun zirko garaikide ikuskizun baterako, lurrak deitzen zena, eta gero berez horretan parte hartzeko bakarrik gu bakarrik aurkeztu ginen, Simon ez egolako, eta orduan segituan jartu gintuzten, orduan horrek izan zuen kriston bultzada. Orduan nolabait batxe hori, euskaloi hori gaindintzera lagundu gintuen berehala. Oztopoetatik erronkatara. Ze erronka edo asmo berri duzu oraintxe bertan talde bezala? Erronka, anek izan den bezala. Egunero ensaiatzen etortzen garenean, bada erronka polita eta astearte goiz batean ensaiatu alizatea, hori kriston erronka. Kriston erronka eta kriston poza, zeren gutxik egin aldute hori, eta guk egiten dugu. Duela 14 urte eta gaur egun. Takit erronka, ikuskizun bezala edo etorkizuneko erronka edo proiektua izan daiteke Joakin Taboadarekin, elkartzen ari gara, eta zerbait dugu eskuen artean, baina momentuz ensaio batzuk izan ditugu eta poliki. Baina erronka hola hitz handitan bitartean pentsatuko dut. Ez dakit erantzuna, ez da gira mundial bat egingo dugu, ez dakit zenbat musikari famatuekin, eta ez hori ez dugu. Gure erronkak badera egunez egun, gure abentura txikia gauzatzen joatea, kontzertuak egiten jarraitzea, kanta berriak ikasten jarraitzea, motela gara, kantak ikasten, sortzen eta plazaratzen, orduan hemendik 2 urtetara ikusiko duzuen kanta hori orain prestatzen gabiltza eta orduan gure erronka txikiak horiek dira. Beste ikuskizun bat, beste kolaborazio bat, beste musikari batzuekin horiek beti bagaude itzaletan bueltaka, baina zaila dugu orain, hobintzat nire zaila egiten zait mola kamararen aurrean azaltzea zentzu diren gure erronka berriak. Iruditu bazaizue galderaren bazaia, hau egin dieten guztiei, akaso zaienetarikoa izan da, kontzertu bat, zuen kontzertu garrantzitsuenetariko bat aukeratzea eskatzen ari diet talde guztiei. Orain arte eman duzuen kontzertuetan, haunitzek ezin dute bakarrarekin geratu, baina hor barruan seguro baduzuela kontzertu bat erraten duzuena beti, eske kontzertu hau. Nire horren bururatu zait, milaka ez, baditut 11 buruan, baina horren bururatzen zaitu hartzen nire lehenengo kontzertua utxunekin, guzti honen hasiera izan zelako. Ez zen estenatoki polita, imaginatzen dut ez dela kontzertu polita izan, baina lehena izan zen eta ibilbide baten lehen pausoa. Eta horretaz gain, 11 dira bereziak. Gogoratzen dut Kluniako antzerki o teatro erromatar batean Burgosen eta, 11. Gasteizeko Lurraken estrenoa, txalaparta gutxa Hernanin, erakusten Hernaniko zen txalaparta, eta gero, toki askotan jo dugu, eta oso ez dakit bereziak duela gutxi Iruñako udaletxeeko balkoian, ikurriñak kendu txalaparta jartzeko, zoragarria, eta holako asko bai. Nik ere ez, igual ez dut bat aukeratuko, igual bukaeran ausartuko naiz aukeratzera, baina
Pues kostatu zego, baina Gaiarren jo genuen dela gutxi Minerotxin taldearekin, gu bakarrik ez, baina bueno, pues nolabait Iruñeko bati, pues Gaiarren txokia jotzea, polita da. Nik ere goratzen dut Antekerako kontzertu hori Ilunabarrean jo genuen bi dolmen artean, 6 milioi urteko... Milioi? 6.000 urte, 6.000 años. Bueno, pues 6.000 urte, igual me pasa un poquito, baina... Bueno, bazen kriston bi dolmen erraldoia eta haien artean jo genuen. Bueno, pues ez dakit politena edo gogoratsuena, baina Aral Mendukilloko bazuletan jo genuenean, Aralarreko sabelean jotzea, pues bueno, azpimagarria. Bai. Errango zenukete taldeak aurrera jarraitzeko laguntzarik badituztela. Enago ekonomikoaz galdetzen, baizik eta badagon laguntzarik edo sarerik kontzertuak emateko. Azkenean ekonomikoa ongi dago, baina ekonomikori ateratzeko ere kontzertuak behar dira. Ez dakit zuentzako edo ikusten duzuen laguntzarik dagoen kontzertuak ematerako orduan edo... Osa, laguntzak kontratatzeko? Eskaintz emateko, gehien bat, egia da galdera hau honitzetan egiten ditela, igual talde ez horren ezagunei, zuek azkenean ere nahi edo ez nahi izen bat duzu ez, minio, hor ere pausu bat eman behar da antzinera ez, zure izena ezaguna egiteko, eta horretarako ere nahi edo ez nahi kontzertuak hor daude, eta honitzek ere, ensaioak egiten dituzu ez, kontzertu bat emateko eta zuek sortzen duzuena hori eskentzeko. Ez dakit laguntzarik edo ikusten duzuen hau aurrera ateratzeko. Ez dakit esplikatu nahi zen edo ulertu duzuen. Ongi lortu duan. Igual burua torri zen izan da Navarra Live Commission, askotan bidaltzen dituelako e-mailak esan ez Kaskanteko musika festival honetan ireki da aukera joanalizateko, bidali e-mail bat eta apuntatu. Horrela aukeratu gintuzten iazko urrian Manresara joateko. Ez dakit haien bitartez edo guk ere izen eman genuen Manresan. Baina, bidaltzen ditu batzuk demagun rap ziklo batean guk ezin dugu parte hartu. Baina badire ziklo asko parte hartu aldugunak eta guzti horiek, eskaintza horiek nolabait bidaltzen ditu eta eskertzen da. Laguntza, ez daki laguntza den, nolabait aurrezten digu lana, hau da, interneten bilatzen, ze musika festival daude, jazz festivalak, folk festivalak, musikaz del mundo festivalak, hori denak bilatu beharrean, nolabait, ate hori irekitzen du. Baina nolabait informatzen gehiago. Bai, ongi ulertu duzu. Bai, nire galdera ongi ulertu duzu. Nire, zaila iruditzen zait, ez dakit, musikari kontua oso zaila da. Oso zaila iruditzen zait, eta laguntzak egon badira, baina talde bat aurrera ateratzeko laguntzak eta mirariak eta izerdea behar da. Eta ez dakik guzti hori aurrera ateratzeko erreztasun asko dauden. Hasteko, ez da erraza ensaiatzeko lokal bat topatzea. Kontzertu bat eginda, ez dakit zenbat kontzertu egin behar dira doain, lehenengoa kobratzeko duintasunez. Ez dakit oso ongi zer den kobratzea kontzertua duintasunez, hor badira ere muga batzuk, Orduan, ez dakit, zaila egiten zait galdera horri erantzutea, askotan ere musikari bakoitzak ez dugulako argi, uste dut, zer nahi dugun. Batzuk nahi dute demagun fabrikatik atera, bere koroarekin abestu eta listo, berdin zaie kobratu edo ez kobratu, gero bestalde badago koral profesionala izan nahi duen talde hasi berri bat, eta orduan biak daude elkar bizitzan eta ikusten dituzu Iruñerriko kulturetxe batetan, eta zu ikusle mailan ez dituzu ezberdintzen, bat eta bestea,
Orduan, bueno, ez dakit laguntza ongi etorria dira, laguntza mesedez. Eta nirazken, galdera, edo txalapartan hasi nahi duen pertsona bati ze mezu bialiko zenieken? Aurrera. Oso jolas divertigarria da, mai ezina eta merkea. Bilatu ikastaroak, guk ematen ditugu ikastaroak, baina beste toki batzutan ere ematen dira ikastaroak, eta hasi. Jo dezakezu zure lagunekin, bikotearekin, gurasoekin, seme-alabeekin, eta polita da, oso polita da. Bai, nik esango nieke animatzeko eta probatzeko. Eta klase batzuk emateko ez dute deus galtzen, eta ikusiko dute agian guri bezala nola errapatu gintuen bere txakunak, lehenengo txakunak, eta oso divertigarria da. Batez ere, anaik esan du hasieran lagunen artean. Igual hasieran zurekin klasera etortzen direnak ez dira zure lagunak, baino ari zara divertitzen ez ezagun horiekin, eta nolabait divertitzen zarelako bilakatze dituzu lagunak. Zan nahi dut, lagunak ez dira bilatzen, txalaparta ikastera putatzen zarenean, baino musika tresna honek ematen dizuna izan deteke hori. Lagunak, baino musika tresna bat ikasten ari zarelako aldi berean. Eta hori oso polita, eta niri ere nolabait liluratu ninduen txalapartan. Lagunekin edo jende desberdinekin jo behar nuela. Ez bakarrik nire etxean, lau ordu metronomarekin klik, klak, klik, klak. Eskerrik asko bikote txalapartaren mundu ezagun eta ez ezagun honetan murgiltzeagatik. Eskerrik asko zuei. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.